futbol mundura asko gerturatzen ari dela txirrindularitza. Ekipoak enpresak dira eta gero eta gehiago ulertzen da ordezkariaren posizioa. Txikia gara eta kontentu gaude eta saiatzen gara. Nahi dugu polseixa bezalako txirrindulariak, baina ulertzen dugu edo etxe ondoan jaiotzen dela edo oso zail daukagula lortzea. Eta niri kostatu izan zaidana asko ulertzea, asko. Zergatik ni oraindik ulertzen dut mundu hau romantikoki, ez? Berezia da eta bizi duzu eta gustatzen zaizu eta triste jartzen zara gauzak gaizki doazenean eta asko pozten zara beraingatik gauzak ondo doazenean. Negozioa bat da, baina negozio berezi bat pertsonekin zaude lanean, ez? Horrek ematen du onerako eta txarrerako. Disgustuak ere pertsonalak dira eta gero egiten duzun relazioa ere pertsonala da. Txirrindularian nintzela, momentu batean eduki nuen lantalde bat, niri oso lasai egotea eta oso ondo eta oso kontentu eta oso pozik eta oso positibo egotea lagundu zidatena. Behar bada, nik txirrindulari bezala asko eskurtu nuen pertsona hori izan naiteke gaur egunean dagoen komunikazioarekin, dagoen presioarekin, bihurtzen zara lankide, lagun, aitatxo, taxista, denetarik.